udal finantziazioaren gaia landu dugu Bildun. Gu udal autonomia fiskalaren aldekoak gara eta gure ustez udalek zerga politika arautzeko aukera eduki beharko lukete. Baina zoritzarrez momentu honetan Bizkaian indarrean dauden foru arauek ez dute hau ahalbideratzen. Gure herriek ezin dute euren zerga politika arautu. Eta honek sarritan arazoak sortzen ditu. Adibidez, udalek ezin diete familiei, egoera larrian dauden familiei behar bezala lagundu. Eta benetan guretzat kezkagarria da. Gainera, guk uste dugu udalek jarduera ekonomikoen zerga egokitzeko edo ohikoa ez den etxebizitza gehiago zergapetzeko aukera eduki beharko luketela. Benetan, gai interesgarria eta kezkagarria da guretzat. Udalkutzaren auzia daukagu bestetik. Aurten, udalkutzan murrizketak egongo dira. Eta hori gutxi balitz, udalek dirua itzuli behar diote diputazioari, Bizkaiko Foru Aldundiari, diputazioak berak txarto egindako aurreikuspenak direla kausa. Honen inguruan, mozioak aurkeztu ditugu herri guztietan, Bizkaiko herri guztietan, eta gure ustez, mahai bat osatu behar da, diputazioak eta Bizkaiko herriek mahai bat osatu behar dute, eta honen inguruan hitz egin behar da. Udal finantziazioaz hitz egin behar dute, Bizkaiko Foru Aldundiak eta udalek. Guk uste dugu udalen herrien iritzia jaso behar duela Bizkaiko Foru Aldundiak. Herri asko dira zoritzarrez Bizkaian egoera ekonomiko larrian daudenak eta Bizkaiko Foru Aldundiak ez dauka benetako planik egoera honi aurre egiteko. Urte askotan zehar herri asko gehiegi zorpetu ziren eta diputazioak ez zuen bere lana egin. Ez zituen herri hauen kontuak kontrolatu. Eta guk uste dugu egoera honi irtenbide zehatz eta egoki bat emateko herrien udalen iritzia ere kontuan hartu behar duela Bizkaiko Foru Aldundiak.